Sergio Higuita ere, horre Volta Katalunia irabazita datorren txirrindularia, bostak eta lauean, Jonas Vingegaard laurak eta hogeita amazortzian, eta Xavier Mikel Azparren laurak eta berrogeita bi minutuan. Beraz, adi egongo gara, Volta Lentejon irabazitakoa dugu Xavier Mikel Azparren, eta ikusiko dugu, atzo berak adierazi bezala, ba, maia onean dator, indartzu dator itzulira, ea protagonismo hartzen duen itzulian, eta ihesaldietan sartzeko aukera duen, baina bitardean hortze ikusten ari gara alde zaharreko arbidean David Gaudu, hor Grupama FDJ taldeko txirrindularia iaz arrateko etapan garaipena lortutakoa, Primo Roglicekin barretera helmugara zena, baina bera garaipena lortu zuen David Gaudu txirrindularia horre alde zaharreko arbidean sartuta.